selling 14,000 tickets for oral poetry. What is bertsolaritza? Dakizunez, Etxepare Euskal Institutuaren xedea, euskara hizkuntza eta euskal kultura mundura eramatea da, ez? Eta horretarako What is bertsolaritza oso tresna lagungarri eta interesgarri zaigu, justu munduan bertsolaritza zer dan azaltzeko. Era laburrean eta ondo gina, ondo azalduta, bertan ekoitzitako produktu bat da, benetan ezagututa zer dan eta zer esan nahi duen bertsolaritza gaur egun. Eta iruditzen zaigu, behar genuen tresna osagarri bat dela. Bagenuen liburuzka bat, Joxe Arragartziak idatzita bertsolaritzaren inguruan, asko erabiltzen duguna baita ere, baina egia da, disiplina honek, literatura, musika, tradizioa biltzen dituen disiplina honek eskatze zuela baita ere, azalpen gehigarri bat. Guretzako hori da, eta gure irakaskuntza sare guztietan, bai euskal etxeetan, bai unibertsitateetan, bai ekintzetan, bete-betean erabiliko dugu. Lantresna bat, behiratu batea egokilea, nahiko labur, baina aldi berean nahiko zehatz, azaltzen duena bertsolaritza zer den. Orduan, kanpora goazenerako, edo bakoitza bere etxetik ikusi nahi badu ere, tresna bat, orain arte lan gehiago koste izan zaigun hori xeheago eta laburrago eta esplikatzekoa. Alde hortatik, hau eraman da, gure aurkezpen txartel polita dela iruditzen zait. What is bertsolaritzak aukera emango digu munduari esplikatzeko bertsolaritza zer den, ez? Alde batetik teknikoki bertso bat egitea zer den, baina horrekin batera euskaldunok bertsoa nola bizi dugun esplikatzeko, ez? Nola erabiltzen dugun elkarri gauza kontatzeko, barre egiteko, umorea jartzeko, liskarrerako, elkarrekin egoteko, zerpentsatua emateko. Uste dut euskaldunok zer garen eta nolakoa garen munduari ezagutarazteko modua dela. What is bertsolaritzan helburu nagusia da bertsolaritza zer dan ez dakin horri azaltzea. Batipat atzerrin, nahipatu da bezala, baina nik uste Euskal Herrin bertsolaritza gertutik ezagutzi ez duen pertsona batentzate tresna baliagarria dela. Orduan, hortan dabiltzan ikertzaile, irakasle, kultura eragile eta gainontzekontzat, pentsatze dugu ikusentzunezko interesgarria egin deula. Proiektu honen hasieran Xabier Paiangana jo genuen, beak bertsolaritza ondo ezagutzen duelako eta bea oso aritua dalako atzerrin bertsolaritza azaltzen. Orduan bea eskatu genion proiektu honi forma emateko. Eta proiektuak bi atal ditu, batetik da 20 minutuko ikusentzunezko bat, azalpenak ematen dituen ikusentzunezko bat, hau ingelesez garatu dugu eta euskeraz, frantsesez eta gazteleraz azpititulatu dugu. Eta beste atala izango litzake ikusentzunezko horren osagarri izango dian 10 bertsoaldi. Plaza ezberdinak agertuko dian bertsoaldik, bertsokera ezberdinak agertuko dian bertsoaldik, azalpen hortan sakondu nahi dugunak ikusi ditzan. Eta horiek gaztelerara, ingelesera eta frantsesera azpititulatu ditugu. Laboral Kutxak betidanik euskara, kultura, bertsolaritzarekin izan du bere konpromisua. 60 urte betetzera guaz eta hasieratik gure erakundea sortu zutenek horretara bultatu gaituzte, baina gaur hemen gaudenak ere konbizioz egiten dugu hori. Eta sentimendu berezia ditugu proiektu honekin, zeren alde batetik ikusten duguna da bertsolaritzak bizirik dagoela, bertsolaritza errealitate badala gaur egun gure inguruan, eta indarrak batu ditugu kanpoan ere ezagutarazteko bertsolaritza zer dan, eta aldi berean ikusentzunezkoaren laguntzarekin gure inguruan ere ezaguna ez duten pertsona horiengana heltzeko aukera bat irekitzen zaigu.